Urduri zaude? Bai, apurtxo bat, baina, ume ikusteko gogoan dio daukate. Bai, ni ere ume ikusteko gogoan dia daukat. Gainera gaur jakingo dugun ia neskala mutila den. Bai. Ze ilusio! Horrankera tala izango dugu gure umearen izena, Bai, ea hori horrek izten zaion. Ba, eta lehen zabaldin badu... Zigur egon matrikulon ikusiko zaiola. Me hizo tonto. María San Pedro, pasa mesedez, Celso. Bai, amine, aurrera. Ez zuen hemen mesedez. Eneko, bildu raiz eta ume onduz badago? Egon lasai, da jaztana. Seguro dena ondotareko dela. Eta zuzutxoz badago? Eta erazunen bat dagoka zer, Egon lasai, zuen makume oso indartxoa zara, dena ondo aterako da zigu. Bueno, ikuste zagun zeran dagoen ume hau. Ekogartuaren bidez, ikusteak izango dugu umearen garapen egokia den, eta ea bihotzak behar duen moduan funtzionatzen duen, bai? Eta sortapur batekin, umearen sexua ere, bai. Zelako urduri nagoen. Zeran zaude? Apur bat urduri. Hori normala da, zuen lehen umea da, ez da? Bai. Lasai egon.
Bueno, badakizuenez, ekografia honetan bihotza eta bestelako organoak ikusteaz gain, neskatola mutikoa den esango dizuegu. Irrika egongo zarete. Bai. Ea, ikus ezagun zer daukagun hemen. Umearen tamaina normala da, hankak ondo garatu dira, hemen ikusten ditut 10 behatzak, eskoak eta bezoak ere ondo amarak zamarekin, bihotaren txapalek erritma guztia dute. Bai, ume hau osasuntsu dago. Eta, ara, zer dago hemen? Neska dira zango nuke. Bai, ez dago zalantzarik, neska da. Neska, eta dena ondo. Bai, hau izango da gure panpintxoa. Entzuten dituzuen bihotzaren taupadak? Bai. Ume osasuntzua dago. Gorputza ondo osaturik dago, organoak ere, behitu. Bihotza, urgaiak, birikiak. Bai. Aiba, baina zer daukago hemen? Bai, argi dago. Mutiko bat da. Eneko entzun duzu? Pitilina, ganeziokanik ematen duzien optikarekin aztokirotzu hau izin zela neskato bat izan. Marruzko bat? Futbol talde bat bilatokin beharko dut figuro nentzat, Bihar bertan joango naiz, horma paperra rosa erostea gure panpinaren logelaren txat. Bueno, ez aurreratu, igual ez zaio futbola gustatzen. Eta beste kirol bat nahiago du. Edo suitzaia izan, edo astronauta, Bai, eta nik amari eskatuko dizkiet, nire txikitako arropak eta ez dakit joztailak ere bai, bale? Bai, hori bai, baina jaio bezain pronto atletiken bazkide egingo dut, Nirekin emango dut partidotara figura hori. Horma papera bakarrik ez, pintura ere erosiko dut, aurrekoan Ikean oso polit bat ikusi nuen, La Rosa, neskentzat. Bai, nahi duzuna, baina atletiken karnetatera baino lehen, badakizunaren logelak prest utzi behar dugula, hortaz, hasi erosten pintura, Eta zehazkarako apaingarri super polit batzuk erosiko dizugu gure panpinari, bale? Vale. Bai, abuela zailatana. ¿Te colores más fuerte que luces? Nahi duzuna. Zure babatzara, jaguaren atea, zeu zara zuaizu bekatuaren legea utzi zuena. Zeu konratu zenuen, bekatuaren fritura. Zeu egin zenuen traizio jainkoari, eta iruzurra gizonari. Gizona jainkoaren irudia zen, eta zeu eraman zenuen gafidea. Zeure erroa gatik egin zuen bekatu gizona. Zeure erroa gatik aporatu zuen jainkoa gizona paradizutik. Zeure erroa gatik behar izan zuen jainkoaren zemeak berak.
Eneko ze polita eta ze handia den. Ai, gure gozpolina. Zela oinaina. Bai, panpintxo bat iduri. Zelako morruzko. Aita bezain handia izango haiz, ezta? Zelako oinandiak eta zelako hankasendoak dituzun. Behitu ze zudurtxo polita daukan, txitsi bat ematen du. Eta arrobitz bat iduri. Begira zindarrarekin hartzen dira natzamarra. Zena ulertzen duela ematen du. Behitu ze formala den, aingeretxu bat ematen du. Eta ze guapa, Neka ez duela izango zen arron bat aurkitzeko. Bai, ume honek nortasuna du, nahi beste nire izango ditu. Begira nola mugitzen den nire besoetatik urte nahi duela ematen du. Nor da itatxoren panpina? Nor da munduko panpinarik politena, nor da? Nor da itatxoren gudaria? Nor da itatxoren gudaria? Lehenengoan egin dizu kasu, ze formalaren gure panpina. Basi, descansatu behar Baina dezula. zapatiak duzu. Bai, etorri begira. Altzatu da gure panpina. Ai, dantzarekin ematen du. Maria! Bitu gure gudaria, ibiltzen hasi da. Zeke mentzueta den gure gudaria. Eutxi gogor, eutxi! Eutxai! Eutxi! Oi! Kontu zela aztana? Bai, zelako golpe txarra. Joko handi hartu duzu ezta, baina lasai, ez egin negarri. Aitatxo zainduko zaitu, bale? Nor da aitatxoren panpina? Nor da munduko panpinari politena, zu, ezta? Bai. Apa. Venga, ez egin negar, bale? Benetako mutilek ez duten negar egiten. Bale? Venga, altza. Venga.
Kaixo. Nola deitzen zara? Jon. Ni Ane eta ditut 4 urte. Nik ere. Modazko panpina. Eitu? Bale, bat. Adurritu esan izango zara, ez da? Venga. Beitu, ze dotore, utzi du, Begira lurrean utzi du oinarekin jotzeko. Hau futbola irtengo zaigu. Jorti! Jorti gogorra! Venga, Jorti! Jorti! Ez egin korrikarik, neskek ez dut korrikarik egiten. Torri. Hartu baloia? Hartu? Zutxen horiek entzen? Venga, hartu? Venga? Hori duk hori! Oso ondo gudari! Tori. Begira ze, nola hartu duen pilota, Ikusi gizu? Adoa! Lurretik, Ez. Pero digo, no sale la vestana. A ver, el chico digo baloia mutilla, Eta, pampilla zurea dela, vale? Neskena. Eta bien. Hori da joki guazetzera, pilotarekin. Venga, duri, detxera. Horreko arte, bale? Futbolari izan arte, Hori da. Aristoteles, animali espezie guztietan, emea, ahulagoa, aiztoagoa eta maltzurragoa izaten da, umeen zainketarako. Freud, anatomia batua da. Neskatuek anatomikoki osatu gabe dira. Zakinik ez dutela deskubritzen dutenetik, horren inbidia piratzen dute bere bizitza osoa zera. Schopenhauer, emakumeen itxurak berak erakusten du ez dagoela eginda adimenaren jardueretarako, ez eta eskulan handietarako. Rousseau, emakumeen bete beharra da gizonei bizimodu atsegina emotea, eta horixe da txikitatik irakatsi behar zaio. Dostoyevski, beraiek kontrako esan arren, emakumeen helburu bakarra bizitza, gizon bat topatzea da, haren menpean bizitzeko. Emakume duguna zeruaren berrikapena. Fray Luis de León, etxearen oinarriak higia eta emakumea dira, higia lurra lantzeko, eta emakumea etxeak zaintzeko. Oscar Wilde, emakumeek sekula ez dute zer esateko, baina sarmanki esateko. Vladimir Putin, ez dute txarrik izaten, enaizelako emakumea. Donald Trump, Hillary Clintonek ezin badu bere senarraren nahia asetu, nola asetuko du estatu batuar guztiena. Rodrigo Pita, jeikatu entzutegiko epailea, lanera minigona janztea nagusia probokatzea da. Carmen Moritz, Gaztizko bat epailegiko magistrik. Hortxaletaren gunean, hankak ongi itxizen zuen, Ricardo González, Manada Dosiko epailea,
Neska, bost gizon artean dago, baina ez da sufrimendu zantzurik ikusten. Haren aurpegian plazerra baino ez dut ikusten. Espainiako poliziaren aholkua. Sexu erasoak saihesteko ez ibili bakarrik kaletik, eta saihestu leku bakartiak. Bitu? Kotxe bat! Olazteko, bitu sendo? Zaizu panpina gustatzen, ala? Nitxanena bezalako baloia nahi nuen. Bai, lastan aurren urtean aparituko dizu baloi bat, bale? Eta atletikin kamiseta. Bai. Zire, zaizu gustatu kotzea? Bai, baina nik anerena bezalako panpina nahi nuen. Klaro baietz, gudari umeak mota guztiako jostailuekin jolastu behar dira. Urrengo urtean agian, ez? Bai, baina anerena bezalakoa, Vale. Barbi bat. Bai, baina orain jolaztu kotxarekin, bale? Eto sekua, Formula 1 bezala. Venga, ondo pasa. Venga, Jontzu. Utziko didazu zure baloiarekin jolasten, edo kotxearekin. Ezin dut, nire aitak esan dit kotxearekin jolastu behar dudala. Ez da baloiarekin. Nik nire barria utziko dizu. Bale. Toki. Guazen barri, oporretan joan behar dugu nire kotxe berriarekin. Nora joan nahi duzu? Hawaira? Bale, igual hor, kentopatuko dugu surfe egiten. Beitu, Nancy bat! Ta non dago nire baloia? Bai, urrengo urtean, lasai bainaren jolastu Nantziarekin, nesken modako panpina. Beitu, pirataren mozorroa, Hartu! Zak esparru bezala izango zara, baietz? Beitu bai, ole! Eta nire panpina? Bueno, datorren urtean, bale? Bai, orain jolastu mozorrarekin, beitu bai. Venga. Venga, piratak bezala indartzua, Venga, jak esparru! Behindanok, zoriona zuri baina ari, bale? 1, 2, eta 3. Beitu, panpin bat gure panpinaren txat. Panpin sexia. Jolin ze askar pasatzen den denbora, Ya te digo, 8 urte ya. Jo, tío, Jon, es que dituzu superjostailu guapoak. Jo, utziko didazu baten batekin jolasten. Bai, hartu nahi duzuna. No! Ni bat ez artezak nahi duzuna, Bai ere bai? Bai!
Gaurko abeslaririk onena esara Barbie. A ver, eman dute peli bat super polita, ¿vale? Orduan, izarriko gara, eta ikusiko dugu peli bat, eski super polita, ¿vale? Gustatuko zaizue pila bat, fijo. Así que venga, izarro. Olvídate de eso, hijo. Esas solo traen líos. Un buen marido desde entonces y una niña como yo y la piedra trae el agua cocinando estaré yo. ¡Ay, pero yo! ¡Mami! Mari, no juegues así con los chicos, no es digno de una damita. ¡Ves muy bien! No olvides que tan solo tu belleza es más que suficiente. Mirada tú serás, si callada siempre estás, sujeta y en tu lengua triunfará. No hay nada que no esté a tu alcance. Hija mía, Coco será un buen esposo. Es leal, valiente y te construirá una buena casa con fuertes muros. Con él mejorarás la salud de cualquier peligro. Pero no, es esa musa la que se hace desear. Mi culpa no es así. Si un diablo es demasiado fuerte para mí. Chicas imploran tu amor, fácil es suponer el porqué. El más vivo es Gastón, el más caliente. Tiene el cuello más fuerte que un toro, Gastón, y no hay otro más macho del pueblo. Nuestro modelo y patrón. Quiero asegurarme de que alguien se ocupe de ti. Que alguien te proteja. Eso es lo que yo quiero para ti, cariño. Que encuentres a tu príncipe azul y bailes con él y viváis felices para siempre. Uste dut hau ez dela niretzako. Tori. Kaixo, Jotzu, zelan pelia? Kaixo, ondo. Ondo? Bai. Venga, guaz etxera berandu dela, bale? Gabon, jo! Agurane. Itxaron, guaz guztailen bila. Agurane. Agur. Zela estana? Gustatu zaizu pelia? Bai. Oso polita izan da, eta? Bueno, baina orain lotarak ordua da, bale? Venga, lo egin Barbiarekin, bale? Eta amets politak izan. Nor da itatxuren panpina? Nor da munduko panpinarik politena, nor da? Neu. Bai. Gabon, Ane. Gabon, aitatxu. Gabon, Lastana. Gabon, ama.
Nor da Aitatxuren panpina? Printzesa, Aitatxu, munduko printzesa. Aitatxu, nor da panpina? Aitatxu! Panpina! Nora baduko panpinaren politena! Dotore eta politago zaude. Benetako neska batek bere itxura zaindu behar du. Listo? Banaiz benetako panpina! Ez neska. Behar bezalako neska panpina izateko itxura ez da nahikoa. Eta erakutsiko didazu zure moduko panpina izaten. Ezken nire aitak ilusioan egingo dio. Esku honenetan zaude eraztan. Lehenengo gauzada gorputzaren jarrera zaintzea. Burua gora, koko txalurrarekin paraleloan. Sorbalda zuzen eta bizkarrarekin lerrokatua. Bizkarra zuzen eta besoak aldaken aldamenetan. Ipurria pixka bat aterata, baina ez zainbeste. Bai. Hankak zuzen tolestuta ez. Oinak aurrera zuzen eta aldakekin lerrokatua. Orain, ibiltzeko, irudikatu behar duzu marra zuzen baten gainetik zoazela eta ibiltzean belaunen barnealdek elkarri gurtzi behar dute. Horrela. Horrela? Bai. Bueno, jarraitu dezagun ikastaroarekin. Mesedez, apuntatu alderdi teoriko garrantzitsuena. Zer egin, behar bezalako neska panpina izateko. Idatzi. Ondo eseri, hankak elkartu, burukoa beti garbi eta ondo orrastua. Hankak beti depilatuta, bekainak, bibotea eta besapeak eta... Hori ere bai. Imperfekzioa disimulatu. Garauak ez dali. Begizuloak eta Espainiak makillatu. Atzazkarak beti garbi, ondo limatuta luzeak eta margotuak. Eskuek finagoak ematen dute horrela. Takoiak hankak estilizatzeko eta ipur masaiak goratzeko. Izan arduratua, azko ikasi. Neska zintzua izan. Zaindune barrebak. Joan oikite amamak bizitatzera? Lagundu etxean izan otzana eta pala. Ez edan kontu zealontziadekin. Eduki beti begiradapean. Egin kasu gurasoei. Egin kasu irakaslei. Ez oiukatu inoiz. Serio. Ibili tente. Ez jana hori loditu egingo zara eta... Ez ezan olakorik, itzatarrak ez dira neskentzat. Inoiz irten gauez. Jantzi arropa gehiago neska finak ez doa sortik dena erakusten.
ez itzuli etxera bakarrik. Eta kontu zibili mutilekin. Ez jan, ez edan, ez esan, ez ibili. Hori dena egin behar dut behar bezalako pampina izateko. Hori eta askoz gehiago. Hau lehenengo klasea baina ez da. Zertazo ez Jantzita? Neskaz, ez duz ikusten. Bale, aspertu da nengoen, eta etorri nahi zea futbolan jolastu nahi duzun. Bai, pasa! Hartu! Iraitak arrazoia dauka, neskek ezakizuen futbolan jolasten. Baloia gazu idazu. Ez dut zure laguna izan nahi. Hartu zure papiña. Jo, markatu! Baina Jon ez Jon. Jo. Baina zer dugu hemen? Neska eder bat triste. Hori ezin da izan, zer duzu? Polite. Nire lagunak ez du nirekin futbolean jolastu nahi. Neska naizelako. Ai, pitzi, ez egin horregatik negar. Neskak eta mutilak ez gaude egin da lagunak izateko. Baina orain arte nire laguna izan da. Ez lastana hori ezinezkoa da. Zergatik. Ba, neskak eta mutilak erabat ezberdinak garelako. Mundua bezain zarra da hau. Iman baten bi poloak bezalakoak gara. Eta indar handiz erakatzen dugu elkar. Baina erakargarritasun hori kimikoegia izaten da, indartsuegia izaten da adizkidotasunarekin konformatzeko. Eta zerbait gehiago nahi izaten dugu beti. Nik futbolean baino ez nuen jolastu nahi. Hori da ez dituzelako beste jolas? Batzuk probatu. Mira lastana, gizonek emakumeon beharra dute. Eta emakumeok gizonena. Eta gainera, eta gure artean geratzea, gizonak ez dira oso azkarrak. Burbuina hemen dute. Eta gu hori baliatu dezakegu, haiekin nahi duguna egiteko. Baina nik lagunarekin futbolean baino ez nuen jolastu nahi. Emakumeak placer iturria maigabea gara. Hori da gizonengandik bere izten gaituena. Mutilak indarra dute. Gu plazerraren sekretua. Eta plazer hori da hain zuzen ere boteretsu bihurtzen gaituena. Zu gizartean gora egin nahi duzu? Ondo bizi? Eroso egon? Nire amamak beti esaten du bizitzan lanpostu on bat izateko asko ikasi bardu dala. Lelakeriak, emakumeak bere gorputza erabiltzen ikasi behar du. Gizonak menperatu eta haiekin nahi dugun egiteko. Hori da gure boterea, hori da gure indarra. Neska azkarra ematen duzu. Eta zu nor zara? Ni panpina puzgarria naiz. Eta guztia dakit gizonen gustuei buruz. Puzgarria? Eta nork puztu zaitu? Gizon batek, suposatzen dut. Orduan, airea baino ez daukazu barruan? Zer gehiago behar da? Aireak bete egiten nau. Forma ematen dit, eta nire gorputzeko bihurgune guztiak moldeatzen dizkit, leku estrategikoetan kokatuz. Baina, leku estrategiko hori zer da goztitza? Bai, zer gehiago behar da?
gorputza gure makina da. Emakumeak sexu makinak gara, laser sorgailuak. Hemen dugu gizonek nahi duten guztia. Eta ondo erabiltzen jakinez gero, haiekin nahi dugun egin dezakegu. Gure doainak ondo erabiltzea da kontua. Ikusi eta ikasi. Iba zelako neskato pampina. Zateko moduko dago, Ari zagoetzen du. Bai, dara pare bat azte horrela berarekin enroiatu nintzen. Ta ze, Jose nion. Zuzen uste duzu, joiu. Pues noski. Beston urdan gara, osea, ondoi gabe egiten utzi zidan, denetarik, osea. Bero utziko zenuke. Ta zu zer? Seguro zanerla estreñatu ere, Hone, gehienez, nasekoren eskatu batekin ingo dute. Nik oraindik ez dut izan eskalagunik. Hala, norazoaz. Txortan egitaz ari gara, ez eskontzeaz, bale? Venga. Begira, hori dago bat. Eta zuri begira dago, Venga! Ikusiko duzu. Gaur irakatzi dizudanekin gizon guztiak izango dituzu zure menpean. Begira, hor dago
zure laguna. Eba, jarri praktikan, ikasitakoa. Aupa, Kaixo. zenbat aldatu zaren, ezta? Zuk uste? Oso ondo zaude horrela, ia esan. Horrela... Nola? Ba, ropa horiekin... Gustatzen zaizkizu? Gustatuko zaizkit ba. Ba, nahi duzunean utziko dizkizu. Ez nuen hori esan nahi. Zan nahi duana da holan... Emakumeago dirudizula. Helduago? Helduago? Bai. Ez duzu esan nahiko zure ama ematen dudanik, ez? Ez, nire koña. Zure ama ez da emakume heldua? Ez. Bueno, bai. Baina, zan nahi duana da holan... Sexiago zaudela. Sexiago? Arian daukazu? Bau, rollo nahi duzurekin pejísimo. Bai. Gainera neskarra zara. Bai. Ikusi duzu nola da jantzita? Horri gaur... Gaur bai, Mose, gautzurra guztiko duzu. Venga, ara! Ezako mineukiko duzu, ja, ez dira kotxagaiti, venga! Ea, utzia zuen nahi guzti. Garba da, zuk eta biok zerbait egin genezake ondo pasatzeko. Zer... adibidez? Ba... zu oso neskagoa pasara. Eta nik badakit zure gustoko naizela. Hortaz... igual hemen gaudela biok bakar... Ez dira sumozu bat ukatuko ez da? Ez dakit. Venga, ez izan tuntuna, etorri. Oso pasatzera. Zergatik ez? Zaizu gustatzen? Bai, baina ez. Zergatik? Badakit zertan zabiltza urdainatzori. Zuoi emakumei asko gustatzen zaizue mutilak berotzen ibiltzea. Zueran dakit ezer horrek baiet. Nola ez? Ez egin itziarena, desiratzen zaudeta. Zer egiten duzu zu hemen bakarrik? Ze guapa zaude. Zari zara hemen bilatzen. Zelako gorputza. Hore da hori, purdi bat. Oraindik ez duzu nobiari? Oso sexy zaude, nera jago nizuke. Provokatzen zoa. Bero naukazu. Horen ezin dira zuezetzik esan. Virginia zara? Gustatu egingo zaizuta. Ez baduzu ezer nahi, zergatik jazten zara horrela? Ez joan. Etorri, nik eratzi utziko dizu zer dan benetako gizan bat. Neuken duke dizkizu eta marokazko tokoti. Oraindik ez zara estreinatu. Ezin hau zuerela utzi. Horrela jokatzen baduzu, ez zaitu inoz maiteko. Doriana. Nola ez ez? Nire batzen nire zara eta bain ez ez. Neren gara ez. Alo, mezkeina! Guztan berotzaile. Ikusiku! Horrez! Monja! Basikeldo! Zintzingote! Urtana! Egizu zer? Penagarri zaude intzure horrekin. Ez egin ilusiorik nirekin. Zertaldi baterako baino ez zinturan da. Venga, Ui, zer duzu pitzi? Utzi nazu asmatzen. Izkan bilatan zartu zarra zurra honengatik ez da? Ez zeniokeen kasurrik egin beharko panpeina puzgarriarri. Emakumea ez da plazer hutsa, askoz gehiago da. Baina zer jakingo du horrek? Burrua utzik dauka. Airea baino ez du. Eta... Zunor zara? Ni matroska naiz. Matroska. Ze... izen polita daukazu. Daukazu ez, daukagu! Ni gu naiz, eta gu ni garra. Ni naiz, ni eta ama, ni eta alaba. Ni... Zuzera zu? Eta zure alabaren ama? Eta zure alaba? Eta nire amaren ama. Eta nire amaren amaren ama. Eta nire amaren amaren ama. A ver. Zuzera zu? Zure ama? Zure alaba eta zure amama? Eta ez hori bakarrik. Nire alabarreba naiz. Eta nire alabarren alaba. Eta nire alabarren alabarren alaba. Eta nire alaba... Alabaren ama, amaren... Eta amarren ama. Bueno, nik matroska guztiak daukagu barruan alaba bat. Eta horrek
beste bat. Eta horrek beste bat. Beraz, ni alaba horrik guztiak banaiz, horrien guztien ama erre bai. Ez da? Pues, zuk esaten baduzu. Eta zuk zer? Baduzu seme alabarrik? Ez. Eta ez dut nahi. Nola ez nahi duzula? Emakumea bazarra, seme alabak izan behar dituzu. Horri da legea. Ez nekin horretarako lege bat zegoenik. Eta gainera ez dut nahi. Baina zuk nondik irten zarra, neska? Noski dagoela horretarako lege bat. Beitu, sekretu bat kontatuko dizut. Emakumeak ez garra benetako emakumeak jaiotzean. Gizonak bai, gizonak gizon jaiotzen dirrelako, osorrik jaiotzen dirra gizonak. Baina guk ez. Guk utz bat daukagu barruan. Zulo handi bat, eta zulo horri bete arte ez gaude pozik. Eta zulo hori betetzeko seme alabak izan behar ditugu? Jakina, neska, horregatik garra emakumeak seme alabak izaten ditugunak eta ez gizonak. Beitu, gurre jaiotzako utzuna betetzen dugu gurre seme alaben jaiotzarrekin. Eta horregatik zulo horri bete arte ez gaude pozik. Ez gaude kompleto eta ez gara karo, utz bat daukagu. Ulertu duzu? Baina, eske... Bendik du asko dauzkat, ez dakit. Bueno, zuk entzun hau. Emakumeak ezkarra zoilik emakumeak, sekretutxo bat daukagu gurre baitan gordea. Kontatuko dizut zein den gurre lantazereak, erdibitu egin gaitezke eta sortu umeak. Horrita gurre funtziko eta gurre zortea, jainkoak eman ziguna naturarren bidea. Gurre eskuetan dago guztion iraupena, matroska izango dirren ama gehiago sortzea. Eta ez da bukatzen gurre ibilbidea, matroska izateko sortu diren umeak, erdibitu egingo dirra horri baita legea, horraziko da berriro polaz amaigabea. Ulertu duzu? Zure funtzioa bizitza honetan, gizon bat aurkitzea, berrarrekin ezkontzea, eta seme alabak izatea da. Soilik orduan izango zarra emakume kompletoa. Eta ez badaukat seme alabarik? Seme alabarrik ez dituen emakumea ezin da esan benetako emakumea denik, neska. Beitu nor datorren, ez galdu zure aukerra. Ana, zeu zara nire printzesa, zeu zara nire panpina, eta horregatik, nahi duzu nire seme alaben ama izan? Bai, nahi du! Neska!
egingo dut nik orain honekin guztiarekin? Nik panpina baino ez nuen izan nahi, baina orain ez dakit. Barbie? Matriuska? Ala panpin pozgarria naizen. Neuk ditut zure galderen erantzunak. Lasai, azurain arte entzundako guztia. Jarraitu dira aholkuak, eta garai hauek eskatzen duten benetako emakumea, benetako panpina bihurtuko zaitut. Ai, hori lehen ere esan didate. Eta begira, nolakak dira garai hauek eskatzen duten benetako emakumea? Nik panpina baino ez nuen izan nahi. Panpina! Sinestu idazu, neu naiz bilatzen duzuna. Entzun! Eta... zergaitik uste duzu sinistu beharko nukeela hori? Barbik futbola eta lagunak kendu dizki. Panpin puzgarriak gizonen objektu sexual bihurtu nau. Eta Nancyk Matriuskak ubez bete dizkit zabela. Ez da zuzu konpara bestiru horiekin, mesedez. Barbie, itxuren esklaboa da, beste zer ez du buruan. Panpin puzgarria duzen objektu sexuala da. Bera kontrakoa pentsatu horren. Eta... Matroskak ez duen hartasunik. Bere semeak eta gurasoak zaintzen ematen dugun osoa. Bere burua zera bat ahaztuta. Eta zuk? Ni Nancy naiz. Nancy super panpina. Panpinetan panpinena. Klasikoa eta modernoa. Etengabe berrasmatzeko gai izan den panpina bakarra. Garai hauei egokitzen jakin duena.
beste hirurak. Eta gehiago naiz. Super emakume naiz. Super panpina. Nor da? Aitatxuren super panpina. Itxura gona du? Eta zer egin bat dut zuk moduko panpina izateko? Oso simplea da. Erraza. Super panpina bere itxura zaindu behar du. Ederra eta giraina da. Baina obsesionatu gabe. Naturala eta era berean sofistikatua. Baina ez horregaitik arroputza. Zumea da. Esan honeko eta pala. Baina ez apalegia. Bere iritsi ezaten jakin behar du. Kultura duna, jantzia, ikasketak dituenak, baina pedanterian erori gabe. Zin aspergarri izan. Divertigarria izan behar da. Baina ez horregaitik. Barregarri. Familiako burua. Benetako superpanpinak behar bezalako familia izan behar du. Senarra eta bi seme alaba gutxienez. Txakurrare autoskoa da. Behar denean, menpeko langilena izango da. Baina nagusi eta gintari ere bai. Familia guztiaren erantzukizuna hartzen jakin behar dut. Baina senarra enderatu gabe. Zaintzaia, etxaren kudeatzaia, disiplinatua eta beste disiplina esartzen dakiena. Beti amultzuki eta atsegin itziakinez. Zukaldari jaioa. Garbitzaile zehatza, baina etxeko andre tipikoa bihurtu barik. Hau da, betiko etxeko andrea, baina ez maruja bat. Etxetik kanpo, profesional ona. Kompetentia eta arduratsua. Baina ez ditu inoiz laneko ardurak etxera ekarriko. Familia eta lana ondo bereizten dakielako. Benetako superpanpina ez du inoiz familiaren erantzukizuna deskuidatuko. Independientea da, baina etxekoia. Lagunak ditu. Superpanpina jakin badakielako ondo pasatzen. Baina, zenarra alde batera utxuga. Fidela eta fina da. Lotxati ere bai. Baina maitale zutxua. Beti prest dagoena. Oean, badaki iniziatiba hartzen. Baina menpeko eta sumizua izaten ere bai. Autonoma da. Bere buruaren jabe. Baina argi dituenak zeintzuk ziren bere inguruko naia. Superpanpinak ez du inoiz ahotsa antzako. Baina badakia zer etzen! Eta izilik egoten ere. Superpanpinak emakume simplea da. Simple, komplexu eta komplexurik gabea. Haiz eta ukitu batzuk egiteko kirofanatik pastiko egon behar duen. Sasoian egon behar du. Aragi gogorrekoa. Polita eta sexia. Baina ez politegia eta ez sexiegia. Aurpegia ere gogorra du batzuetan. Baina lotzagabea izan barik. Gogorra eta sentiberaldia. Kanporakoia eta era berean barrerakoia. Bihotzonekoa eta pixka bat matxua. Azkarra eta argia. Baina noizean behin ere inozerena egiten dakiena. Gaztea, heldua, ama ona, alaba esanekoa, emazte maitagarria, noblea, prestua, interesgarria, atsegina, liraina, ederra, otxaga itxeskoa eta boteretsua. Hau da, ni bezalakoa. Hori besterik ez. Zera zatan ezko. Tori. Honek superpotereak emango dizkizu. Tori, probatu. Ane, ikusi duzu nire gorbatu urdina? Bilera garrantzitsua daukat eta elkondarrarekin ondo ematen didan bakarra da. Armairua begiratu duzu?
Bale, egia. Eskerrik asko Lastana. Amatxu! Bihar, txangoa daukat eta irakaslak esan dugu gitarteko eramatea. Enpresa zaizut lanetik irtetea, bale, pitxi? Bale! Kaixo, Ane. Ama. Bihar kardiologoaren eralagundu aldi dazu? Baina... Unairen txanga zen. Bai, baina Unai antza bihar lanpetuta dago. Orain bertan deitu dit estatzeko. Lanpetuta? Urtebeteka mata langabezian nele gongo da lanpetuta. Beti dauka intzakiaren bat bere lana, beste egin dezagun. Lasai, Lastana. Ez larritu. Ni moldatuko naiz bakarrik. Ez, ama, lasai, nik eramango zaitu. Ama! Ostirale lantzan ogurritzuz jantzita joan bat naiz eskolara antzes lan bat egiteko, erosiko iazuzu? Noski, pitxin. Zer daukagu gaur afaltzeko Lastana? Zer daukagun gaur afaltzeko? Gaur, asteazkena da, eta asteazkenetan tortilla zuri egitea tokatzen zaizu. Egia da. Nire esku orduan. Erosi dugu arrotzari. Oska joan dituzenik erosi ditut lanetik irten naizenean. Primeran... Amatxu! Non dago nire entrenatzeko arropa? Segiratu duzu, kireleko arropa gordetzen den tokian. Ups. Haupa, Ane. Gauza bat. Zuzendaria deitu nau, eta esan dit, otsaileko segmentazailaren datuak biharko behar dituela. Baina, datorren asterako zela esan zenidan. Bai, informe horiek ez zeukaten garrantziarik, baina egun batetik bestera badakizun alakoa den zuzendaria. Horren garrantzien diako da. Bestera lasai, beste momentu batean ekin alduzu. Ez, lasai, bihar goizean izango dituzu zure mai baina. Bale, animere esker. Ondo izan? Nire mak deitu du. Igandean beretzera bazkaltzera joan gaitezen nahi du, bere urte betetza ospatzeko. Por cierto, erosi diogu oparik? Aurrekoan erosinean nik bufanda bat. Zenean zaude Lastana. Amatxu, gero ipuin bat irakurriko didazu? Naski, pitxi. Ea, azkar lokartzen dut eta resita dio... Amatxu! Apurtu zaizkin zapatillak eta larun batean partido dauka! Lase, bihar edo etxe joango gara zapata berriak erostera, bale? Ane! Miren! Ez ez jakin nore torri den Bilbora. Nor? Miren? Miren? Baina, ez egoen Londresen? Bai, baina, enpresa pare bat egun eman dizkio eta etortzera baki du. Horregaitik, pentsatu dugu arratzaldean sinemara joatea eta gero zerbait afaltzera. Etorriko zara? Imposible, ezin dut. Eske, Jon zua entrenadera eman behar dut, tane dantzara, gaineko laneko txosten batzuk bukatu behar ditut, ezin dut. Beti bitzezala berdinane, lagunentzako denboratera behar duzu, bestela bakarrik geldituko zara. Gehiago ikusten dut, Londresen dagoen miren zu baino. Leire badakit, baina barkatu. Leire. Amatxu! Ez dago jogurriko eskailuan. Baina, fruta. Deitu diogu kotzeko asegurukoi azken erreziboaren argitzeko. Deitu diogu kotzeko asegurukoi, erosi dugu, egin dugu, zergatik erabiltzen duzu beti. Gu pertsona, zuk ez baduzu ez egiten. Zai, emakumea, zesa biltza, iekoarekin. Iekoarekin ez, egunerokoarekin, ezin dut gehiago. Ezin dut gehiago, ezin dut gehiago, tokatzen zait guraso umeak lana eta etxia. Ezin dut gehiago, bizi, nahi dut bizitza bizi. Gizona hor dago, gizona hor dago, baina berak halako ardurarik ez du. Gizona hor dago, askoz, ni baino erosoago. Oraindik ez dakit
besterik ez duzu. Baina ez badiazu esaten nik ezin izut dauno. Alde nire biztari. Ane, baina superpanpinak ezin dolakorik egin. Zuk ere alde. Superpanpina? Aitatxuren panpina? Nor da aitatxuren panpina? Barbie, panpin puzgarria, matroska, Nancy! Nor da aitatxuren panpina? Eta hauek? Nondik atera dira hauek? Non lotu dizkit? Non sartu ditu? Ni enaiz inoren txantxongila, Ni enaiz inoren panpina. Nik ez dut panpina izan nahi. Nik pertsona izan nahi dut, nik emakumea izan nahi dut, emakumea askea. Ez inoren txantxongila. Nik Ane izan nahi dut, Ane! Nork lotu dizkit? Zergatik! Mamusela, Anderea, Andrakoa, Andrakila edo Andrakileta. Giza irudia duen jostailu mota bat da. Gehienetan, neskato edo emakume itxura duena. Jola simboliko gisa, panpinak irudikatzen duen haurtzoa, zaindu, elikatu, jantzi edota apaindu ohi dute aurrek. Historikoki, panpinak neskatoen jostailuak izan dira. Eta paper garrantzitsua jokatzen zuten, neskatilek genero estereotipoak ikasi eta errepikazitzaten. Genero estereotipoak eta umeak. Madrilgo Konplutentzia Unibertsitateak gidaturiko ikerketaren arabera, umeek 4 urte betetxerako genero estereotipoak barneratuta dituzte. Ikerketaren arabera, garapen psikologikoan eta umeak dituen bokazioetan eragiten dute genero rol horiek. Emakume eta gizon kategoriak erabiltzen dituzte umeek, besteak epaitzeko, jolaserako lagunak topatzeko edota haien identitatea eraikitzeko. Egun, panpinen itxura asko aldatu da. Gaur egun, panpina hipersexualizatuak asko saltzen dira. Eta hauek ere sakontzen dute, publizitatean, gero eta arruntagoa den neskatoen irudi hipersexualizatuen erabilera. Hipersexualizazioak pertsona edo pertsona baten irudiaren sexu atributuak nabarmentzea da. Bereziki, bezeroak eta jarraitzaileak erakartzeko erabiltzen den teknika da. Eta publizitatean, ikuskizunetan eta filmetan erabiltzen da. Hipersexualizazioak pertsonak sexu objektutzat hartzen ditu, eta eredu normatibo jakinak inposatzen ditu gorputzen estetikan. Ohikoena emakumeen hipersexualizazioa den arren, gero eta ohikoagoa da neskatoen irudi hipersexualizatuak erabiltzea.
publizitate, bideojoko eta marrazki bizuenetan. Bereziki, larria da umeen hipersexualizazio hau, umeengan sortu aldituen arazo psikologikoengatik. Panpinak kultura guztietan erabiltzen dira, eta forma, material eta tamaina guztietan aurki ditzakegu. Antzezpenak egiteko erabiltzen diren panpinak ere badaude. Txotxongiloak. Txotxongilloen antzerkian, panpinak hartzen du aktorearen lekua, eta ikusle aurrean mugitzen da, gorputzan eskeita dauzkan ariei esker. Horregatik, txotxongillo ere esaten zaio, nortasun falta duen pertsonari eta manipulatzen erraza denari. Emakumeok panpinaturik nahi gaituzte. Historikoki horrela irudikatu gaituzte. Rol jakin batzuei loturik nahi gaitu sistemak. Eta bere mekanismo guztiak erabiliko ditu, hori aldatu ez dadin. Panpinak garela sinisten dugun bitartean. Arazorik ez dago, baina
Eta panpinak ez bagina,